Guk hemen gure kaxan badaukagu gidoilari bat oso majoa. Bai. Izena du Jon, berak idazten ditu gure gidoiak, besteak beste, eta berak badauka... Zer dauka? Abildade bat, doaia sekulakoa. Doai bada. Goenkalez dena daki, baina dena da, dena. Dena. Bai, harrituta geratuko zarete, gurera dator Jon Garate! Torri Jon! Eseri zure bi idoloekin. Oso gaztea zea, Jon, dena jakiteko. 23 urte, Goenkale bezala. Oso Baina gaztea egia da, zea. eta hala aurkeztu ditugu, Goenkaleren Wikipedia moduko bazarrela, Jon. Nolatan? Ba, ni horiokoa naiz. Orduan, ni txikitan, ikastola juteakoan beti kotxetik pasatzen ditzan, herriko plazatik, eta neotizian Goenkaleko beti grabatzen. Eta ikusten izuen, da, ez dakit, hor piztu zitzaianei, Goenkale gustatzen hasi zitzaian. Eta, bueno, baina, badao jendia, bazuk esan adibidez, 2004an realeko jokalariak zeintzian. Jende gogoratzen da. Hori da, maikako guztia. Ni futboletzai gustatzen. Bakoitzari bere pasioak ez da. Ba, nik hau da. Hala ere, zu ze urtetan jaio zinen, Jon? 84an. 84an, Goenkale hasi zen urtean. Bai. Zuk hasierako demoraldi horiek ikusiko zenituen gerora edo, ez da? Hoi da, bueno, ikusi ez ditut danak ikusi. Baina, bueno, enteratuta zaude. informazioa juneiz biltzen eta más o menos enteratzen. Nik frogatu dezagun, esaterako. Jon, galderak egin lasai, Vale. Xatur, Xatur. Noizko xatur? Xatur. Noiz desagertu zen xatur? Telesaietik. Xatur Margarikin ibiltzen zen. Baina oski? Gero separatu bueno, juntzian, Margari Eusebiokin hasi zen. Hori da. Xatur desagertu zen Goenkalen 7. temporadan. Eta Margariren iloba, orain famosoa da. Gorka Otxoa. Eta zen, Goenkalen, Patxi. bikote moduan, zenbat urte egin zituzten elkarrekin Koldok eta Leonorrek? Ba, zizian 5. temporadan, 88an, gero zu juntzian, por cierto, lehen zu biloketzinaten gogoratzen. Zu, Inigo, Goenkale utzi zenun, 18. temporadan, 2012 urteko otzaia ingurua zen, eta esan duzu, Orio Getarian grabatu genuen estena hori, ez, Zumaian zen. Zumaian! Eta hori, nola, egon dia temporada gutxita, eta egon dia, 10. temporadan eskondu zian, Orioko udaletxean. Eta, Ze temporadan? 10. Eta egon Jose zinaten... polita. Bai, borobiltzeko. Ba, egon zinaten denbora batzuk utzita, da ez dakit zer, 10 urte ibili zinaten batean. Noiz desagertu zen Txapas? Txapas. 11. temporadan. 10. aurre ontzan aldaketa bat, 10 urte inda gero. Desagertu zen papaten. Varsovia ja ez da ateratzen, Txima, Txapas, danak desagertu zen. Batera desagertu ziren? Bai, danak. Lutxi ere, bai? Kurrintxo eta Morrutxo. Baina Lutxi esan, bai? Bai, gero noizian baina etorri izan da, kapitolo espezial bat egitea, baina 11. temporadan. Ze pena. Agur, bai. Badaki zergatik. Pentsatu zutelako beraiekin spin-off bat egitea. Arizian hor uste dut. Bai, Lutxi eta Txapas. Lutxi eta Txapas, uste dut. Ez que, jo, superona zian. Badaki. Baina, eta bentelez gutxita, ba, baina, haber bueltatzen dan spin-off. Bideokluba, zein ez zeukan? Bideokluba, Carlosek. Eta bideoklubean egoten zen neska? Bere itana, lehen da bizizan, Eta neska bat egoten zen bideoklubean? Mertxe. Maria Luzerraga, ez? Bai. Eta lehenengo estena esan dezuena zurrungak arial nintzen, esan zuena Jose Ramon Zorroizek Goenkaleko lehenengo estena 1994ko urriaren 3an. Oiean zeuden, oiean zeuden, esnatu zen, zurrungak arial nintzen da Martin, Jose Ramon Zorroizen ondoan zeuna zen, Mertxe. Vale. Jode, la leche. Txunditute guzti gaitxu. Zureak dira bi atril... Bai, bueno, zuen egin dia zuen azterketa txiki bat, aldrebez buelta eman gaio, nik ingo izuet zuei, bale? Orduan, Ea Ainoa. A ver. Jarri bikoteka, mesedez, aurkezletako bat, aktoretako batekin. Nahi duzen bezala. Baino. Vale. Julen Zainoa, eta Inigo, eta Antxon. Orduan, jolasa izango da. Oain jarriko ditugu hemen Goenkaleko 3 estena aukeratu dituenak. Orduan, ikusiko dugu estenaren lehenengo segunduak ikusiko ditugu, eta gero bideoa baten geratuko da, pause. Orduan, nik emango izkizuet 3 aukera. Honek nola jarraituko du, sekuentza honek nola jarraituko du. A, B eta D. Orduan, eskuak atzean lauro. Eta noiz Eta nik 3 aukerak irakurriko ditut, eta 3 aukerak irakurrita gero, esango dut, bat, 2 eta 3 da, tanga. Bat, 2 eta 3 orduan. Asi aurretik, nik Ainoaren kontra ez dagoetan zer. Julenen kontra irabazteko gogoa hundia. Bai, ez Inigo, venga. Ba, nik Aino Nik bai, irabazteko gogoa handia. Orduan, timbrea lehen da bizi emateonak horrek erantzungo du. Oso ondo. Lehenengo bideoa da 5. denboraldia. Venga, ikusi ezaguan. Tori, faltazu, beste zati.
Hau da, arraldeko festak, San Pedroa dia. Orduan, hor daude, Begoña, Ane eta Gaizka. Ze pasako da bain. Kale jira egingo dute. A, B, Begoñai bihotzeko batek emango dio. Edo C, Begoña ito egingo da. Txoin. Eskoak atzean, bat, bi, eta hiru. Antone, hemen, zuek. Nola zuek? Begoña ito egingo da. D. Eski honek ez du funtzionatzen ondo. Ez da entzuten. Ikus dezagun. Ai, gaitxua. Zaitu ingo da, bai. Ahora bai. Balkoia jute dia, Ito egiten Gaizka da. eta Ane. Bai. Eta, polboroi batekin edo kresala batekin, ito egiten da. Ale, Horrela hiltzen da? Bat zero. horrela hintzan. Eriotza tristea, Eta lehorra. Horrela hintzan, Begoña, bosgarren denboraldean. Orduan, Antxon da inigo bat, zuek huts. Zuek huts. Ja, baina zuek Jon dago pixkat beraien aldez, segituen esan du, Antxonek eta... Bai, horra behira neolako. Markagan begiratu honea. errepaso bat egingo dugu? Bat, eta huts. Oso ondo, Jon. Bigarrengo bideoa, hau inigo zuretzatak akaso zailego, ze emeretzigarren denboraldia da zuretzen den. Bai, guretzako horrexago. Zuk bai, Ainoa. Vale. Emeretzigarren denboraldia. Venga. Bere etxea du, eta nik esan dagoa egingo duzue. Bestela. Bestela zer! Bestela. Aita eta semea. Eskopetarekin bata besteari jarri dio. Mehatxu egin dio. Orduan, hemen orain ze pasako da. Hiru aukerak dira. A, ez da usartuko tiro botatzera. B, norbait sartu eta Luis akabatuko du. Eta B, Luisek Tiro botako dio Sabini. tiro botako dio Sabini. Vale, bat, bi eta hiru. Hemen. Dudarik gabe! Ainoa, erantzun. Ze pasatzen da? Ez daki, errebotea dago. Rebota dago, jo. Etxoen erantzungo dut, ez dakit, baina erantzungo dut. Luisek tiroa botako dio Hori da? B, vale. ez dakit, uste dut entzen dutela eri. Bai. Erantzun du? A ver, D, vale. Barkatu, Ainhoak eta Luisek D. Tiro botako dio Sabini. Bazpare, zuek? B. B, da? B. Vale, B da, norbait sartu Beste eta... norbait sartuko da. Bai. Vale, Luis egiko du. Gure da tiro. Ba, ikus dezagun, nola jarraitzen du? Adiós. Ostara! Bai, Asunek bere anaiak atuzun. Lasa, Ainoa. Sakatu dugu lehen da pilotoia, hortan irabazi dugu bintzat. Bi eta huts, oin ikusiko dugu, hirugarrengoa jasuek irabazi dugu, zuek, garbi. Ya está. Bueno, ikusiko dugu. Garbiago irabazi. Hori da, ridikulo handia Baina txikia da. bazenekiten edo izan da deskarte. Bazenekiten? Ez banekien. Bai, bazekien. Irgoen kaletxetik jarraitzen duen. Bazekien. Naiz eta kanpoan egon. Galata, hirugarrena. Hirugarren bideoa, 10. denboraldia dau, eta hemen agertuko da, goenkaleko erregina, Maria Luisa. Ikus dezagun. Hau bai. Nik eskatu zut. Ez eskatu. Utzi dagoen bezala. Maria Luisa. Medikuok modu asko ditugu gaixoak sendatzeko. Eta hiltzeko ere bai, autopsian ezertxo ere deskubritu. Zara usartuko. Lasa ez dizut eta minik. Vale. Beldurra. Psikiatrikoan gaude. Gaizka Maria Luisaren semea psikiatrikoan dago, eta Maria Luisa konturatu da, psikiatriko hortan jendea sendatu beharrean, okorrak gusten dutela. Beraz, medikoak ikusi du Maria Luisak dana dakiela, hil egin nahi du. Ze pasako da? A, polizia iritsiko da. B, Eskuak begiratu dut zeinon. Bai, Julen, ba. B, Maria Luisak xiringa kendu eta aldrebez, medikoari emango dio, sartuko dio, eta hirugarrena, Gaizka ohetik altxako da, eta Gaizkak ama salbatuko du. Prestatu, eskuak atzean. Bat, bi eta hiru. Jo, lastima. Begira, beraia jodun. Ainoa, timbrea jotzen bakarrik, bi eta bat irabazi dugu. Oso Ni ondo. horrekin geratzen. Haupa, Jule. Venga, Orain erantzun, venga. Venga, bota. Orain erantzun. Erantzuna. Guk erantzungo dugu. Iritsiko da Gaizka. D. Gaizka. D. Jeikiko da, Gaizka, B. B. B da. Maria Luisak Maria xirina Luisa, kendu eta buelta medikoari emango dio. bueltan emango dio, hori da. Venga, ikus dezagun. Ja, total. Polizia iritsiko da. Arrapatuta. Osea, ez bada Ez durateko besteak, ez da polizia iritsi da. Jokua ez du inork irabazia. Ya está. Beraz, bueno, hau, azkeneko hau inorrek ez du asmatu, baina, bita huts, Inigo eta Antxon irabazte. Bideoetan beraiek timbrean gut. Jon Garate! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Ze zaila. Eskerrik asko, Jon.